Bueno, iraian ez deian, Miramonen arlo sarlokako lantaldeetan definitu genuen bezala, hezkuntzan ere ikasturte honetarako hainbat lanildo definitu genituen. Lehenengoa, hezkuntzan murrizketak salatzea eta aurre egitea, bestetik lomzeren ez aplikazioa eta horren ildotik ere hezkuntza sistema propioa egunez egun eraikitzearena. Eta azkenik, EH Bildurentzat eskaintza politikoa berritze bidean, hezkuntza lege propio baten garapenean sakontzea adostu genuen. Horren bidean, EH Bilguneak antolatu ditugu herrialdeka, hezkuntza EH Bilguneak, Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroan. Orotara, 50 bat kide batu gara, eta ariketa parte hartzaile eta zabalen bitartez, egungo ereduak inposatzen dizkigun zutabe nagusiak, baita burujabetzaren bidean aurrera urratsak emateko gako nagusiak, eta aurrerantzean gure baitan askatu nahi ditugun korapilo edo eztabaida nagusiak identifikatu ditugu. Horren bidean, lege propio edo marko normatibo eta pedagogiko propio baten bidean, hainbat elementu identifikatu ditugu askatzeko. Batetik, alor kurrikularrari dagokiona, bestetik, hizkuntzaren aferari dagokiona, eta baita, Euskal Herriak behar duen eredu publiko berri baten definizioari dagokiona. Horregatik, gaur ere, zehaztu nahi dugu eta konpromiso hartzen dugu hezkuntza sistema propioaren bidean aurrera urratsak emateko marko normatibo eta pedagogiko berri bati bidea eginez.